Aktorea dator gurera, Ilenia Baglietto. Batez ere, aktore lanengatik da ezaguna Ilenia. Baina beste gauza asko eta asko egin izan ditu. Dantza, gimnasia ritmikoa, antzeslanak idatzi eta zuzendu, telebista saioak aurkeztu eta eskontzera Las Vegasera joan. Honetaz guztiaz eta beste hainbat gauzez hitz egingo dugu, Bieira gainerreak prestatzen ditugun bitartean. Bieirak prestatuko ditugu guk, baina Zumarragako kabia jatetxeko Jaionek eta Juanmak beste errezeta bat egingo digute Bieirekin. Salteatuak egingo dizkigute, neguko barazkiekin eta azalore kremarekin. Postrea berriz, Zarautzen jango dugu. Orain dela 20 urte baina gehiago etorri zen Venezuelatik Horazio. Orain, bere emaztearen gozotegian egiten du lan. Aizpurua gozotegian, eta krema eta natazko milorria gorringo errearekin prestatuko digu. Aurrera, Ilenia, torri Sukaldera! Eguerdion lagunak, hemen txekau gurekin, Ilenia Baglietto, zer moduz? Oso posik. Zu beti irri fartxu, Sukaldatzeko prest? Bai, superprest. Oso ondo, ikusiko zu, elkarri ingo ditugu biratxo batzuk, txakoli saltxa bat, gaietatxo baten gainen ingo ditugu, eta bexamela ebai. Taporru salteatu batzuk, errezat bikaina, Eta goxo-goxoa, Goxo-goxoa, seguro, eta pintxia ezin obia. Beitu lagunak, eta Ilenia, pixka garatuko dizut errezeta, bale? Bale. Azteko eta behin gaietatxo bat ingo deu, hemen dakau biratxo batzuk, baina hauek dira molde batzuk. Ingo deu gaietatxo bat, gaietan molden jarriko deu, eta hori labian bukatuko deu, bale? Gero hor gainean presentatuko deu gure platera. Aha, oso no? Gero, bexamela bat ingo deu, gurina, irina, esniakin. Eta bukaeran botako jau gorringo bat, hola, aberazteko bexamela. Vale. Gero ingo deuna da, gurinetan porruak salteatu, hemen ingo deu porruakin, Bieirak ekartzen duen besteakin, eta esne gaina, txakolina eta patata pixkatekin krematxo bat ingo dugu. Eta Bieira, beste gabe, vuelta sartaian, eta platera prestatu. Prest, ezta? Superprest, bai. Jarriko zaitu gaieta iten? Bai. Ze ondo. Horretara etorri naiz. Bikain. Zaika espera pila bat. Baina eskuak sartuta zikindu eta goxatzea, ezta? Bai. Bueno, mentxe da kasu. Nik esango izu, boltxo bat emango izut. Vale. Jarriko izu pitxarra txiki baten ur pixkate bai, no? Zeratikan ur pixkat bota bierko jozu, lehorrateako balako, eta gatza puntu bat ebai emango jozu, bale? Vale. Eta aldi berian kontatzen junbiartzea gauza mordo bat, gauza aldi berian, Kapaz izango naiz ez dakite, Seguru baietz. Bueno, ze proiektu gintzabiltza, badaki zure senarrakin naizeala guantxe buru belarri, Euskalduna Jauregian Laister izango zehala, kontatu zer da hori. Amor y humor, hasi gara egiten, Amor y guk humor. sortutako funtzio bat da, Euskalduna Jauregian estrenatu dugu. Eta, bueno, guk sortutakua, guk ekoiztutakua, guk zuzendutakua, sartu gara hor piszinan, horretana gainera bizipoz berezia eman behar duzuekin dako gauzakin, ez da? Claro, imaginatu, azkenean, gainera garai arraruak dira, oin. Orduan, jendeak behar dau barre egitea. Eta horretarok egin dugu, behitu, titulak berak esaten dau, amor y humor. Amor dugu gure agian dauana, eta humor, esteratoki gainean ematen duguna, ez? Hau, pizka bat bota bihot? Bai, bota txorrota txiki bat, Gero gehiago bihar bau, botako jozu gehiago. Vale, zuk esan ezke, inaiz berri bota bertara, irina, arrautza, gurina, eta gazina astutzen. Eta gero ikusten bat oso lehorra daola, bota hor pixka gehiago. Vale, irinare dana? Bai, eta gatza, terrakare, bai, txorta pixkat. Vale, perfecto. Bueno, hoxe. Eta zertan datza, ze kontatu hor? Ez dugu eskori kontatzen. Kontatzen duguna da beti, badukagula pianista bat, zuzenian, gurekin jotzen, beraz, abestiak badauz. Abestiak badaude, zuzeneko musika, imaginatu orduan. Eta, bueno, egiten dugu, da, omenaldi bat kulturari.
Ze uste dugu ere orain kulturak behar duela, puntx hori eta laguntza hori. Orduan gu horretarako egiten dugu gure lana. Ez, jendia posik egoteko, ondo pasatzeko eta pixkat mundu aldatzeko, ez? Orduan, hori, saiatzen gara egiten amor. Bikain, eta bertan, hau badakite Euskaldunan laizterrengo zatela, segunetan zaudete hor, noiz izan da hau? Egongo gara, apirilak 2, 3 eta 4. Badaude sarrerako handikan, ose? Bai, dana gortzen zaizue. Ez asko, azkar jun erostera. Web horrian, Euskaldunako web horrian, erosten dira. Horrela, zuzenian, hasi, aloko. Goxatzen, humorez, eta con amor. Oixe, ikuste, balio dago edo zertarako. Maitasuna eta humorea edo zertarako balio dago. Eta hor zaude, buru belarri, esan dez, kontatu jendia izendan zure gizona jakiteko. Landerota da nire mutila eta musu bat hemen diot. Berarekin, bai. Imaginatu, izan da oso berezia guretzat ere lana egite alkarrekin, azkenean bizitzan elkarrekin gaude, gauza asko daukagu komunean ere bai, eta batean, gure gauzak ere kontatzen ditugu, gauza pertsonalak. Orduan hori be, arriskutsua da, jendeak esaten da, ostras, hau egia esango da, ez da izango. Eta, guretzat ere hori berezia da, kontatzea. Eta jakin aldeu hemendikan esaten dezuen dana egila dan edo ez? Nik ez dute zer esango. Jendeak pentsatu dezala nahi duena. Horretarako egiten dugu, bai. Beitu, hau pizkatziko dago, orduan gehiago gotako diot, ez da? Nola, zoaz, gurina jutean ian pizkatz? Bale, perfecto. Baina, bota jozu igual pizka gehiago, pizka gogorra dago, bai. Bota jozu pizka gehiago. Eta hori, horretan gabiz. Eta, abestiak ere oso ezagunak dira, eta jendia oso identifikatuta sentituko da hitz egiten dugunarekin. Egia da, estrenatu genuenean aurreko orintala aste batzuk, jendea oso posik urten zala. Eta eskerrak ematen, esaten, hori, jendeak orain momentuan behar du, ez? Olako zeo zer ikustea, azkenian etxean gauz, bakardade asko dago, orduan jendeak behar du, antzokira joatea. Pandemia erdialdian ginago denian, gabona baino lehen nuo, nire baizuei ikustea junitzan. Benetan? Bai, zarautzen. Ai, klaro, jo la peor del mundo, ni munduko txarrena. Ni munduko txarrena. Horrekin ere biran ari gara. Horrekin emaia izan, jarraitzen dezu. Bai, jarraitzen dugu. Ze polita, ze ondo pasatu nun. Azte honetan egon gara Madrilen, Torrejonen. Guaitz alegriak esan zine, hemen egon zan gurekin, eta zatzen, zarautzea guazo, bai, bertara jungo naiz. Eta Natalikin jungundan neskakin da, gozatu genuen, baino ikeragarri. Funtzio hori politxa da, ez da? Jode, eta ze artista zeaten zuek. Ai, eskerrik asko, que guai. Jope. Gustora egiten dugu egia esan. Oso polita da hori da, gainera, imaginatu, Olga Margaiok zuzendutako funtzio bat. Gero, Iñaki Salvadorek indako musika. Eta gero, Sor Juana Inés de la Cruzen poemak berak dirala besti guztiak. Orduan, imaginatu, izan da hori dana, fusio potente bat. Hori ikusita beho, eta guain jakin da bestiak intzaudela, ja irrikitan nago. Eta guain esku artian zertzaude, bi gauza horiekin, oso zeo gehiago bai? Ez, momentuz bi gauza horiekin, eta gero dauzkat beste bi funtzio etorkizunerako ere esku artian. Lana ez da faltatzen, momentuz. Eta gero ni ari naiz ere beste nire proiektu pertsonalak sortzen. Depora kasu gauzak egin joiteko gala. Saiatzen naiz denetik egiten. Zerrekin naizia pertsonalak, zer da hori? Ez que zinot kontatu oraindik. Claro, hori etorriko naiz, hemendik hilabete batzuetara kontatzera. Hori bai dela lan bat aurrerago egiteko. Eta hori ja mutila eta gabe, zu bakarrik. Ni bakarrik, bai, ari naiz, bai. Zaizea bakarrik. Bai. Geota jende gutxi jo, geota lasaio gintzezea. Ez egia da, gaur egun ja, gauzak dauzen bezala, zenbat eta jende gutxiago esenatoki gainean, asko sobetu urtetzen dira gauzak, esan nahi dut azkenean, gaur egun kultura ez dago ondo diru aldetik, bez, eta COVID-arekin askoz be txarra borduan, zein behar dugu, gertatuko dana da, hori, konpainiak gero eta txikiagoak izango direla, bai, eta jende gero eta gutxi hau esenatoki gainean. Bestela ez dago danantzako diru, ez da? Claro, eta orduan, bueno. Eta ezin diabete estenatokiak, neurri erdila dijoa, jende gutxio. Claro, eta karo, ni ari naiz bada espada nire proiektu pertsonalak sortzen, ze ez dakitzelan egongo dan lana hemendik aurrera ere, bai. Ze hemendik aurrera nik uste dut falta zaigula ja txarrena pasatzia, orduan... Ni saiatzen naiz, nik esaten dut, bada espada, sortuko dut. Eta ni banekin aktore sinala, baina lastizidadea gasun, ze ondo moitzezean, ze truko iteituzun. Claro, hori da gimnasia ritmikoa gaitxik. Baina gimnasia ritmikare bai egiten dezua? Egon nintzen 13 urtetan. Ez da gimnasia ritmikan, orduan
Bai ibili zinen txapelketetan, lehiaketetan, o noiz arte, zenbat urte arte ibili zinen, o guandikan zabiltza bai? Ez. Nik oin gimnasiora joten naiz egunero, baina gimnasiarri mikoa ja utzi nuen, 17 urtekin utzi nuen, 4 urtetatik 17 urtetara ineban. Ope! Bai, eta, bueno, 5 ordu entrenatzen nituen. 9 urtekin ja izan nintzen Espainiako txapelduna, osea, que imaginatu. Benetan? Bai. Ai, ama. Eskolarretan, gero ja zeratu ziaten, eta ja 14 urtekin lortu nuen ja berriro be Espainiako txapelduna izaten, eta gero 15 urtekin eta 16 urtekin ere bai. Eta gero ja eta zein biltzen zinen, osea, barillakin, o pelotakin, o soka, tanetik? Dana, soka, pilota, arua, Zintan zure puntu fuertia, zintan, espagatitia, Zintarekin, bai, eta espagatu, bai. Ze polita dan zintana nola moitze zuen, eta ze? Bai, hori da superpolitxa, bai. Oso. Ze muz dijo amasa? Bueno, bastakit. A ver, hau sortu da. Ade itxura hartzen, ez da? Bai, ondo. Bai, pixka gehiago amasatu behar zut, igual, pixkatola inda eskukuak askatu, pixka eskuan dakasuna. Vale, perfecto, vale, oso ondo. Askatu, eta gero berrio bildu, vale. Ai, matematikasiko dudan gaur zurekin. Oso ondo. Beitu, nik hemen dagatena, porrua, oliotan indet. Hau da, birak ekartzeu, bueltan, bira etortzen da hemen barruan. Eta etortzen da bira, eta gero bueltan eukitzen du hau, aragila. Askotan kendu itea. Baina, saltzak iteko eta beste gauzatu asko iteko, kiston zapore daka eta aprobetxatu inbiardia. Orduan, hemen botako dio guain, bira guen pusketak, botako dio, kusiko zu, patatak ebai, hau saltza iteko da, Patatak botako ditu bertara, eta hau dana, egosten juteko, botako dio, ardo txurila, txakolinak azu hontan. Oso ondo. Vale, baso erdi bat, hola, eta esne gaina ebai. Vale? Ondo zuaz, ez da? Bai, hori uste dut. Hori guain komeni dana pixkat reposo neukitzia. Vale, perfecto. Bai, reposo neukitzia, gero hobeto lan egiteko. Guain ikusiko zu pixkat mokoso da, hola, baina reposuan lasaituko da, eta da, bikain. Vale. Haure martxan dakau, hori martxan, eta bitartean jungo beha, kabia jatetxea. Eta hau da, Zumarragan, ehundoko jatetxea eta gaina ingo iguen bira beste era batean. Ikusiko zuen. Ai, ama, Juanma eta Jaione, ze pareja jarraite zuen da ze jatetxe txukuna eramaten zuen, eharra, Bai. Eharra, ezurren gua, junbiarko dugu urreare, baina zenban lekuta junbiar deia gatea, ai, ama. Bueno, hau martxan dago, biguntzen nahi da, baina pixka gehiago falta zaio. Guen ingoten zua jatxi eta lasai utziko dugu egiten, bale? Perfecto. Zuk masa, behitu zeitzura hartu du, mandio zuen reposo txiki bat, eta guen inbiar deuna da, estiratu. Vale? Ni gimnasian bezala, ez? Estiratu. Berdin. Lusatu biarrezu hemen. Vale, perfecto. Eta ez dugu irina asko gehiago erabiliko, bestela lehortzen juten da masa. Orduan, ingo zuna da, bertan jarri, aldezun neurrian lauki zuzenein pixkat, eskuakin zapaldu, eta gero azkenengo ikutua rodillokin emango dio, bale? Perfecto, hemen gainean jarriko dut, ez da? Bai, hobeto, erresago ibiliko zen. Trasladua. Pixkat eskuakin lagundu, lauki zuzenean itxura eman, eta gero hau jarri gainean da orduan rodillokin, bale? Venga, perfecto, oso ondo. Eta ni alde berian jungo naiz, behitu porrua potxatzen jarriko dut. Vale, oso ondo. Ze itxura hartu duen, Gero reposuak oso ondo iten dio, Bai. Reposo txuak iten dio favore bat mazai. Reposua beti dator ondo. Danontzat. Danontzako, bai. Zukin bialko zua, enbeste gauza gora eta bera, ez da? Reposua noizian behin beti ardot. Loite alde zu reposua. Ba hori bai iten dute, baina eta asko gainera. Ez badot despertadoria jartzen, bueno, ordu batetan jakitzen nahi. Superlotia, oso, bai. Hori da bierra da kasulako, Bai, azkenian, hainbeste energia galduta, egunean ziar. Hala da. Bueno, eta hainbeste energia esatezuna. Nola izan zure ibilbidea, bueno, guain ibiltzezea, gehiago teatrotan da hola, baina telesaietan emordo bat ibilizea, ez da? Bai, ibilizea nahi. Zer gustatzen zaizu gehiago? Dana gustatzen zait. Dana? Bai, dana. Nik nahi du dana da, honetaz bizi. Eta orduan horretarako dana inbiot. Bai sinema, bai telebista, bai antzerkia. Dana iman bertzea. Beraz, eta bueno, depende zein momentutan, batzutan egoten da lan gehiago telebistan, beste batzutan antzerkian, beste batzutan dana batera, beste batzutan sinema dator ere, orduan, bueno, bai, eta hori, danetan ibili naiz. Eta bueno, nola izan, zure ibilbidea, nuna izan, badaki goen kalen ibilitakoa zea. Hoize zerrean nun, goen kalen, bai, goen kalen. Izan nintzen lagotika, goen kalen. Lagotika. Eider, lagotika, bai. Eta bertan zenbat denbora nintzen nu, zenbat... Hiru denboraldi. Bai, hiru denboraldi. Ia bukatu arte, ordu bukatu zen goen kale? Justo, nik amaitu nun eta 2 urte gehiago nintzituen goen galek. Edo beste hiru denboraldi igual. Bai. Zumetu zenun da berak ajuntzen, ez da?
Horregatik esan zan. Katxiz amar. Bestela beste 30 urte. Kagoela, letxe, 21 urte gontzan, 21, ez da? Egon behar da, jo, bai. Ze pena, goen kale amaitzia. Bai. Hola, nondo noa? Oso ondo, hori da. Nik zintarekin oso ondo baina, Pixka talde batea, pixka bestea. Ah, bale, Pixka bestea horrela. eta pixka bestea. Triki, eta aldatu, bale. Oso ondo. Hola, lagabiar dezu, gutxiko era 3 milimetro eta erdi. Kalkulatzen egoan, Kalkulatu ondo, Bueno, zuk esango estazu, gelitxuena zenian. Ja, kanpotikan urtetzen danean, ja, hori da, gelitxuko nazta ia ate arte. Perfecto, oso Eta esan behar, goen kalen hasi zinean, nola izan zan unen urratza? Bueno, bitu, goen kalen aldiberian, nengoen ja antzerkia egiten Bilbon Glu konpainiarekin. Eta Glu-Glurekin eman ditut 8 urte umeentzako musikalak egiten. Bai, eta, bueno, aldiberean ja Arriagan hasi nintzen ere lanian, eta sinema egiten hasi nintzen ere bai, Ana Murugarrenekin lan pila bat egin dut sineman, bai, eta Ana Murugarren da zuzendaria. Eta, bueno, holan, poliki jo nintzen, eta ja badaramat 11 urte. Hola, nalo tonto. Bai, 11 urte. Eta esan diazu leheno danetik eman berdiozula, sinemai. Bueno, tablau gainetan ibiltzen, telebistan. Baina joango baten bat esatezuna gehiago goxate, hau iten bestia baino, edo hau batzutan luze itezait. A ber, niri gustatuko litzaidak pilat, sinema gehiago egitea. Egia da, sineman egin ditudan lan guztiak izan dirala pertsonai sekundarioak edo reparto. Eta, bueno, gustatuko litzaidak eukitzea pertsonai holan potente bat. Igual ez protagonista hitzakin, baina bai potente bat eukitzeko rekorrido bat aktore bezala, bai, ez? Pelikularen barruan. Hori gustatuko litzaidak pila bat. Baina ez dut eseri, ez esaten. Ze azkenean gauza bakoitzakin... Bagea bi. Claro, ez que azkenean beti ikasten dozu, zeo zer. Dana egiten, orduan... Eta ez esateko eukiko deu denbora, ez da? Berandu hau. Hori da. Ni oin danari baietz. Bueno, danari ez, baina gehienari baietz. Eta jazta, eta gero ikusten bali bagot, enaholaz gustora, bueno, jazta, aldatuko dut eta listo. Baina hori, ni beti naiz botatzen aizena, eta gero ja bidean hauenean, esate dut, ama, igual ez daukak para caída, eta me voy a meter la leche, baina, bueno. Bueno, nahi gerta ez, eta adibidez nik, beti, bueno, nik oso gilia izan, bueno, sukaldarik hasi nun, geho oso gilitza sartu nintzen, baina nahi beti lagunak eta esate ziren, ikizton eskuak eta sukaldian, zertako ite bakarrik oso gintza, eta txian bai, eta geho nahi ekin da sukaldian, joder, sukaldian kizton, ja, baina, eta geho guain, bueltatu nahi zela pixka gehiago sukaldatzea, egia esan Mordoba guztatzen zait sukaldatzea, Claro. Eta geho gozo ginda aldetik gane bai, ogila itia Mordoba gustatzen zait, baina geho daude gauza batzu, esatezuna, jode, luze ite zait pixkat, baina bueno. Claro, baina horretarako ikutu behar da, jakin, ikutu gabestak hori da, probatu behar dira, gauza desberdina jakiteko zer nahi duzun egin. Eta nik uste dut bizitzako momentu guztiak ez dira berdina. Esan nahi dut, azkenian momentu batzutan behar dozu zeo zer, eta igual nagusitu egiten zara, edo beste momentu baten zauz, eta beste zeo zer gustatzen zaizu gehiago. Orduan, ez baduzu probatzen ez duzu sekula jakingo. Eta esan dezunare, bai, inbiar, azkenean trenak pasa iten dia. Gero lehiuak irikita daude trenetik botatzeko. Hori da. Sartu inbiar da, trenean sartu. Bai, beti, sartu eta ber zer dagoen barruan. A ber nora soia zen, tren horretan. Bai. Eta ez dakazu orduan zineman zehoze guain esku artean, ez errez? Orain, egin dudan azkena izan da, justo Ana Murugarrenekin, Gartia pelikulean parte hartu dut, eta bueno, audiovisualean barruan, Akatias 38 nego naiz denboraldi oso bat lan egiten, Televisión Españolan, eta bueno, gainera pertsona hori oso berezia izan da, ze musibilidotan, badakito Parisia bialdu zizuela, eta angel ditu zehala Paris aldean eta? Ora maitxuno, baina eski pertsona honek eman diana izan da, arrakasta internazionalki, eski izan da izugarria, benetan, bai, brutala, bai, zesantra. Orduan zeo zeateako ahortikan, ez da? Bueno, seguro baietz, hor gabiz spin-off batekin aber urtetzen dan. Zeo ze bazenekin da etzen unek esan ja, bazenekin ja. Bueno, ez dakigu. Kontatu jendia, izer da hori spin-off? Spin-off da, hartzen dute, telesail bateko pertsonai, edozein pertsonai, eta beste telesail baten protagonista egiten dute. Eta orduan horren biladua zuekin. Bai, gure tramarekin. Bai. Ze hainbeste arrakasta auki dau telesaiaren barruan, orain nahi dutela pertsonai hoiek biak hartu eta gure telesaia egin. Eta Ilenia, pertsonaia horrek, nola esekan izena? Zeitezun zehazki telesaia horretan? Beitu, pertsonaia zan Maite Zaldua, hori zan bere izena. Eta Maite Zaldua heldu zan Akaziasera Parisetik, eta orduan bera da margolaria. Holako soziedade itxi batean, ez? Orduan, bera gainera lesbiana da, pertsonaia lesbiana da, orduan, karo, nik uste dut horrek eman dauela, azkenian trama LGTBI pila bat behar ditugu. Gaur egun oraindik.
Ez dugu uste, baina behar dira. Hala dira. Orduan horregatik euki dagoa inbeste arrakasta pertsonaiak. Berazten da Akazia zen bertan klaseak emoten, eta klaseak ematen dion pertsonai horri, dala Camino Pasamar, maite mindu egiten da berataz. Eta orduan oso trama polit bat sortzen da beraien artean, ze izkutuan egin behar dute dena, berak ezen jo bera amari kontatu, inori kontatu, orduan nik uste horregatik izan dela oso berezia. Bai. Zu baino, zure ikutua jarriko zinione bai, zeite zen, nola, zenbat saiotan, temporaldi guztian atea zean? Bai, egon naiz denboraldi bat, Zer dijo hori, astelenetik ostiralea, astean behin? Eguneroko telesail bat da. Bai. Eta egunero grabatzen genuen ere bai, Osea, egunean grabatzen genituen igual 11 sekuentzia, eskera, kriston lana. Eta nun, Madrilen, bai. Oso lanpetuta biliza tope, ez da horrekin. Oso lanpetuta. Eta pizkat hori legoen laga esunien bai, pizkat orduna zizea zure ibilbidea gehiago... Claro, azkenian hori eta gero, eta kriston arrakasta izan danez ere bai, pentsatu dut, igual oin da momentua ere nire gauzak egiteko, eta aprobetxatzeko, arrakasta hori, tiroi hori beste gauza batzuk egiteko. Aprobetxatu inberdia beti tiroiak beti. Hori da, eta azkenian ere pentsatu zu, zer nahi dut nik egin, ez? Azkenian beste baten dako egiten duzu lana beti, baina profesiontan ere, zuk nahi duzu zeure ikutuakin, zure gauzakin. Hori da. Eta orduan konfinamenduan ere egora izorretan. Pentsatzen, nik zer nahi dut kontatu munduari, ez? Eta horretan nabil. Eta zure tresaia hori da, maitasuna eta irribarra esan zen zu, ez da? Eta humorea eta maitasuna, bai? Zeona. Bueno, hemen nahi bagoaz txirriki txarraka, hemen laga gorringo bau, atea diot, hemen ningo dugu gero bexamela, eta gorringo botako dugu, ja buxamela bukatu deunean. Porruak martxan dazkau, saltxa, patata lehen ikute pixka gorra zegoen dikan, bai, pixka gehiago falta zaio. Ni uste beste 5 minutu bihar ditula, eta nola zoaz horrekin? Bueno, hemen zer iruditzen? Pixka borobila dago, ez dago hain... Eman eur pixkat, eman albota, betu, guain jarri horrela. Buelta emango diot, vale, perfecto. Eta baiz, porque erresago iten daula indarra albotak amaino. Eta gainea, albotak aitean ian, indarrazkoak azu, kontuz, indarra badukat, bai. Papela espuskatu, Oso ondo, eta gero hori da, soberan dauna moztuko jau eta listo. Vale, perfecto. Oso ondo goaz. Beste gabe, badakau, horiz jartu behar deuna da, osgailuan, pixka gogortzeko, gero hemen biran forma emateko eta bertara sartzeko, eta bitartian jungo gea, aizpurua gozotegia. Ikusiko zuen, ze gozotegia erra, zarautzan da ona, eta pareja paregabea. Oitekoi milorria, haupa Horazio eta haupa June, goraintziak hemendikan eta hola jarraitu berdeu, zauztarrak goxatzen, goxua ematen da nahi, oso ondo, lane harraiteu, txukunak dia. Bai. Eta bueno, hemen dakau, zukindako masa dakau hemen ozgailuan, indizkiura eskina moztuta txukuntxun jarri deu. Ze politxa gelitxu dan, Bikain, Jo, ezin jobe, guain, goiko papelak endu, eta behitu, bi ingo deu, bi uste nahiko izango diala. Ingo dago forma, que guai. Errezingo zu, Vale. Baitu, horrela jarri, moztu, pixkat haundiago, zatiko gehoz nola sartu ingo deun, pixkat barrako azatu, baina bueno, pixkat, moztu horrela labanakin, bi moztu behar dezu, bale? Perfecto, oso ondo. Eta gero jarriko dugu hemen, plaka hontan, eta sartuko dugu labea. Hau belan artistikoa da, Artistikoa guztiz. Eta gaina da galleta gaziantzeko bat, oso ona geldituko, ikusiko zu. Baiza, azukre botaldi oso. Zer? Azukria. Ez dit bota. Ez? Gatza bai, baina Gatza azukria bai. ez. Ikusiko zu, galleta gazia ingo dugu. Ikusiko zu zego zua. Egia da. Nina bil egiten eta, hainbeste hitz egiten dut, naizena konturatu ze. Bagea bi, berriro. Bueno, hemen da gau, porrua prest, eta utziko den hemen sartagian bertan, gero ikutu bat emango jo berotzeko, jartzeko biran gainean. Eta hemen txekun biarnaiz niguain, bexamela egiten. Hain haundi ez, Ez, baina... Ari naiz, nere erara egiten. Oso, ez dizu Esan dut da, hori nabilenan era gauzak egiten. Baimen ere. Oso ondo. Bueno, ateako etemen ni bariatxua. Eta bueno, guain ingoen nik, bexamela, beti bezala, gurina bota, irina sukaldatu pixka, eta gero esnia pixkanaka. Vale. Ni nau hemen superkonzentrata, Joseba? Ala bihar da, Bai. Teatruan bezala, Oin ez galdetu ezer, Vale. Ez dut egin gota. Venga, bai, galdetu. Xilikan ez galdetuko ba, Gui xilikan ez da urazpilan, Ez. Bueno, galdera tingo izut. Venga. Zure izen abizenak, nundik handatauz, nungoa zea zure
Zure bai kanpotarra zea, o zure gurasuak edo... Ez, behitxu, kontauko dizut, nire historia guztia. Bota. Ni hemengoa naiz, ni jaio nintzen Eibarren, Vale. eta, bueno, hemengoa naiz, nire gurasuak ere hemengoak dira, baina, ze gertatzen, ni berez ez naiz Ilenia Baglieto. Nire benetazko izena da Ilenia López Pita López Baglieto, da nire laugarren abizena. Ai, bala letxe. Bai, jarri nun izen artistikoa bezala. Azkenean, ni gimnasta bezala ja izan nintzen Ilenia López, eta esan nun, bueno, zer desberdina nahi dut aktore bezala. Vale. Eta, bueno, behitu, eske Baglieto hain politxa da abizena bera, esan bera, bueno. Eta amamaren abizena da. Nundi dator? Italiarra da. Amama ez da italiarra, Nola pronunziatzean? Baglietto. Baglietto. Hori kasi dut gero. Eta Ilenia? Ilenia tal cual, Ilenia. Hori da, Ilenia da, eske da italiarra be bai. Da Elenaren bertsio italiarra. Eta da, bere esanaia da, Resplandor del Sol. Da superpolita. Te va el pelo. Amor y humor, Ana, Amor y humor. Bai. Eta hori, orduan esan nun, bueno, jarriko dut, eskenean da exotikoagoa, ez dakit, desberdina. Eta gero gira da, abizenak berak ekarri dizkidala, bueno, gauza politxak bizitzan, ze jende asko badetzen dit, aber nondit atorren izena, eta jende askorekin goitzi ditut, nire lenguzinare Baglieto da, eta, karo, amari galdetzen da, bai, hori da zure amamaren lenguzina edo lenguzu bat, eta, familiar bat, eta, Euskaldun gehiago badaude, hola, Baglieto, Bai, debabean Baglieto pila badaude. Debabean, bai, Baglieto pila badaude, orduan, bueno, hori, ez dakit. Niretzat oso polita izan da aldatzia eta berezia. Eta zetorri zan, itxasuntzian, o Ferrari batean, nola etorri zan, etona, ez dakit nola etorri zan, baina izan zan, merkader bat, italiarra, etorri zala bere bederatzi semeekin. Orduan imaginatu bederatzi seme, danak mutilak, bueno, pues... Eta danak, abizena, ras. Bikain. Hoxe. Bueno, ondo zoaz, ezta? Bueno, ez dakit, a ver, ni saiatu naiz. Forma badago polit-polizt, ez? Ondo. Horrela, kuenta emango diot, ez? Eta sartuko dut lan txitxitxi, ez? Ondo, txukun jarri eta bestia gainean jarriko dio. Forma ez galtzeko, bale? Perfecto, bale, orduan ez dut presiño askorik egingo. Hori da. Eta gero igual soberan dakana, gero laguanakin nola xendu. Baina bestia jartzen dio zunien gainean. Venga, bale, perfecto, mosteko, bale. Que guai. Zematari nahi zen ikasten, hau superposik, eh? Jungo nahi zetxera eta ingo dute lan derrentzat errezeta hau. Kaso ingo jo gero, da, eh? Guri gustatzen zaigu pila bat, jatetxetara jutia eta gauza berriak probatu, nos encanta. Ze hona da, eh? Oi, amada pasada, bai. Nik hemen irina ja zukaldatu pixkat, eta bani joa, esne pixkat, eta moitu, eta gero beste pixkat. Hemen, nahi horrela guztai zai, pixkanaka itea, bado jendia egiten duna dana gota, beste batzuk erdila gota, beste batzuk esne berua, hemen bakizu esatean bezala, cada maestrillo... Su librillo! Horrela da, Oso ondo zoaz, ez da? Bai, hori uste dut. Gero badakit zure eskontza pixkat berezi izan zala, ez da? Ez dakit, oso hain berezi izan altzan. Oso berezi izan zan, estatu batuetan. Wow! Las Vegasen eskondu ginen lan derreta bion. Bai, guk ezin dugu eser normal hain. Ona. Eta ze diru asko galduta, oia, zita torri zinaten. Ez genuen eser jokatu, eser. Ez que jun ginen eskontzera, ez ginen jun makilletara jolastera. Eta ez genuen eser jolastu izan zan, bueno, Las Vegas da oso berezia. Nik benetan esateot, jende guztiari esaten diot. Bizitzan behin, Las Vegasera jondaz. Junin bierda, bai, eh? Bai. Balina izgun baino, bai, Patrika utza eramango de bazpare. Bai, hori da, bazpada. Bai, han eskondu ginen, txapel baten, Lander eskondu zan Elvisez jantzita. Wow, ze ona. Eta ni de novia hortera americana. Hola, beluakin eta... Ze ona. Bai, eta oso esperientzia bonita izan zan, azkenean zueltzen zara handauz pila bat, eta erabakitzen dozu ze kapilla hartu, sartzen zaran, eta ematen zutolako paper luze bat, eta daude, alokatzeko gauza pila bat. Eskontza bera, arropa, neba oso limusina bat, neba oso norbait Elvis bat zeuri eskontza egiteko... Aldezu gaztau nahi desun dan. Nahi desuna. Gukin genuen merke, Merke ere aldain, ez da? Merke, hombre, bai. Guk merkien hartu genuen, eta landa bez super ondo pasatu genuen. Eta jantzi ginen, eta dan, oso polita izan zen. Oso berezia. Bikain. Gauza bat, moztuko diotau? Bai, betu, guain hola dakaunian, betu. Eta beti hau mozten dugu, enbede hola, bostatzen bazu hola, puskatu itea. Orduan beti, inberda, goitik bera. Que bueno. Betu, ja puskatu ze, betu. Itxeite batera. Goitik bera, beti zerratzen bezala. Zerratzen. Nahiko ondo, indozu, ez dan moztu beharrik iaia, Ze ondo.
Baina, bueno, hau horrela jarriko deu. Vale. Eta labea sartuko deu. Ah, horrela sartzen da labera, bai. danakin. Bilakin duzu, vale? Que guai, vale, bestia behin got. Oso ondo. A ver. Vale? Hau, ikusi berret, a ver, patataia bihundu zaigun. A ver. Bueno, nahi da bigun zen, Pixka gehi utziko, beste minutu pare bat emango jo. Bexamela bokatzen juten ezen bitartia. Eta boda horrek, zenbat egun irautuzun edo, egun bateko izan zan? Beitu, joan ginen goizean, gozaltzera, Atacos México, Vale. Amparian zeuala, Kapilla Amparian zeuan, Atacos México, engerun kriston gozaria, hori izan zan el banquete de bodas. Perfecto. Eta ya está, eta gero joan ginen eskontzera. Eta bio bakarrikan o familia? Bio bakarrik. Gero argazkiak atera eta familiari bidali eta listo. Guk ez genuen zer gehiago pian. Ze harina gaina, beti izaten dian hain pisutsuak hemen eskonta, eta pan, eta foto, eta musu, eta erreoparik, eta... Askoz berrezagoa holan. Ona. Eta gero intzen duten aldi berrian, gero segura bidaia aprobetsatu edo ez? Aprobetsatu genuen New York, Las Vegas, Los Ángeles eta San Francisco. Hori da nahin genuen. Ona. Bai, eta jo, izan zen oso bidai berezia, oso polita, guretzat. Berrio eskonduko zinan, ez da? Bai, esatik ez. Hoy nago eskonduta en el estado de Nevada, ¿qué te parece? Holan, así de chula. Hemen ez, baina bai. Nahiko pigun daude, botatzen hasiko nahi zonea. A ver, asmatzeten. Da, betu, bexamela betu nola indeun, Betu, hola gehatu berdu, nola gaietan gainen jarriko deun, ez deun ben potolua, nahiko fina, baitu. Vale, vale. Hola, suave, goxo. Ze goxo. Imiardet probatu. Gatza pixka falta du. Gatza tanto bautako jo, eta betu, Guan ja, inda da honian bukatuta, zutatik kanpo, botako jo gorringo, barroa, eta ingo deu, aberaztu gure bexamela. Betu ze kolore hartu duen, Hau da, landa olioak, euskaberrekuak, eharrak itxura, eta pulamentua. Hemen txe, bexamela listo. Hau inbiardetena da birrindu. Aber asmatzeten honea sartzia aurren nengoan. Bani joa. Bosten ari naiz, baina ez dute... Hola ze utzi, ni uste oso ondo indezu. Bai, ni hausten un pixka sobratuko zitzaizula, baina bikain gatu da. Vale, super. Horrela, labera? Labea. Hau jarriko dugu. 10 minutuan edo bila gutxio, adi ongo gea, eta ateako dugu. Ze nervio. Labea. 180 gradutan. Perfecto. Eta hori gorde ingo deu. Jarri hor bertan, berriro papela jarri. Vale. Ez hor bestia eta ez lehortzeko, berriro aprobetsatu. Vale, eta luzatu ingo dut edo, amaso ingo dut edo... Horrela zeutzi, jarri papela gainen da nahiko. Perfecto. Ingoetena da, hauek bertara sartu. A ber, birrintzeko. Birringailua hor dakazu, ez da? Bai, nik ingo dut edo zuk. Zu ingo zu. Vale. Danetik, ingardezu gaur, danetik. Vale, boitu zitxura eta zeu zaina da. Bai, izugarria. Vale, barroa. Porrua, hemen bakizue porrua, biran sobrak, sartu deu txakolina, esnia eta patata. Eta orduan inbiardeuna da, guain, birrindu. Baro. Eta hau ingoetena da hartu, eta hotgailuan laga, bale? Bat, Beti lehenengoa da susto, da como ja. Artzu, venga. Bueno. Beitu, bale, sartagi bat ateakoet. Eta hau mugitu mirat edo ez? Abruna behian, gero pixka mugitu. Venga, vale, perfecto. Beti daukat duda hori. Maionez aiteko garaian nik esaten dut beti behian. Behian, holan? Bai, behian, porque... Pegadito, holan? Bai, geldikan. Vale. Beha juten da hartzen, bai. Gero bain pixkanaka gora inbiarrezule, bai. Vale, patata balimaka batutan goian geratzea patatako gor bat, eta horrei lagundu inbiar zaio. Vale. Vale, hau tope emango jot. Olillo tanto babotako deus hartaira. Eta ingo deun bakarra da. Markatuko deu biratxuak bertan. Eta segundu batean gatoz. Markatuko ditugu bieirak. Pure patata txakolinana martxan. Baina gaieta falta zaigu bukatzeko 3 minutu. Hau itean bitartean da gaietakin bitartean amaituko deu platera. Bueno, bat, bi, aizaigu bukatzen, ze musuaz, hori birrindu alde zu ondo. Nik uste badauela, ja. Ezin hobe. Buah, aia reusan ja daudenak hemen. Zelako saia, Bueno, behitu ze txukuna gehatu dian, Karrik asko laguntzaile, Oso nahi indezu, ikusiko zue hemen guain. Hemen, gure patata dakao.
Vale. Gure patata ez, hau da bexamela gorringo bota diona, dan eskutzen nahi naiz ni. Vale, eta hau jarriko dugu azpin. Beitu, ora pizkatxo bat. Ua, zelako testura. Azteko eta behin, bat. Oain, goaz, birakin zuzenian. Niten de bira ondo kalkulatzeko ze ia inda da honian, buelta mateiot, azkenen golpia eman, eta jarriko dugu barruan, bale? Ah, bale. Orduan, bira iteko, bi jarriko xio hemen. Bat, eta bi. Abiak, Bai, bi, ez ga eskasibiliko, ez da? Abundante. Horre ere bai, bero puntxu bat eman dio, amaitzeko, bero jartzeko gainean, epatorri honea, vale, emaian azu hori, Hori? vale, honek bai, erra usaina, erra, jarriko dugu goieratxo batekin, gainean, bat, eta bi, Wow. vale, gatza, potolua pixka gainetikan horrela, xe, eta amaitzeko, txile bai, Porrutxo. porrutxuak. Iepala. Venga, eta Wow. horrela xe. Ze polita. Gehiago mutu gabe, gustatu alzaizu. Asko, Bai. beretan. Bueno, guri bai gustatu zaigula zu hemen izatia. Eskerrik Mila asko. mi esker, arrakasta asko zure lan guztiekin, eta gu hemen izango beha biharre bai, arratzalde hona pasa, eta aio pela jo. Eskerrik asko, Joseba. Berdin. Agur.